honek ematen zaizkion nahi gabe handiak eta negar eragin oizion zitzarri. Aldi askotan gelditzen zen gauez kanpoan, egiten bazion agiraka lagatzen zuen gogorragoak erantzun da, eta ezin bururik egin zuen berarekin. Seme gaiztonengatik morroi eta mirabeek ere eraman ohi zituzten atsekabe asko. Horiei esan zien etxeko jaunak ipuin hau. Nekazari batek zeukan idizko gazte, mardo eta ezigabea. Ezi zedin uztartu zuen idiekandu batekin. Nekusanean idizkoak lepo uztarpean gatibu eta ezin jaso zuela burua nahi bezala. Indarka eta ostikoa mankatzen zuen idi uztarrian geldi zegoena. Nekazariak bien jabeak aukilua harturik ematen zizkion galantak idizko izu eta ezigabeari ziotzala. Ez zaitut nik uztartu gurdia erabili eta zoruan lurra goldatzeko eta bai bakarrik esteko zure lepo gogorra. Honela geldika aukiluaren bidez ezi zuen eta gero uztarria erakutsita beste gabe. Etorri ohi zen idizkotxoa burua makurtzera. Ipuin honek esan nahi du gazteatik uztartu edo ezi behar direla umeak lepo bieguna daukaten artean. Ekarri behar direla honez eta gaitez esanak egitera, gurasoi lotza gordetzera etxeari eta gaitez esanak egitera gurasoi lotza gordetzera etxeari begiratzera. Hau ez egiteagatik mugonez eta gaztetxoan lepoa gogortzen dela eta gerora ezin ekarri direla eskura gogortzen direla. Gurasoen kontra irteten direla lotzagaldukoak, bizitza txarrekoak eta atsekabe asko emateko. Ha ezagutu zuen, baina berandu lehen aipatu dugun nahi da. Daramana gazteatik uztarria izango da ume ondo hazia. Gelditzen bazaio idun gogorra, berandu etorriko da zigorra.